Egunon guztioi eta ongi etorriak Euskal Herriko Unibertsitatera, Sarrikoko kampusera. Energia transizioari eta demokraziari buruzko bigarren nazioarteko konferentzia eta aldi berean eredu energetikoa kaltetutako pertsonen topaketa honetara. Iñakik esan duen bezala, niretzat plazerra da, holako ekitaldi batera etortzea. Arrazoi bategatik, eta da, berak aurreratu du, lapurtu ditakur bate ideia, eta da, unibertsitatea kasu honetan bihurtzen dalako topagune, nik uste dut hori dela bere ikusunetako bat, topagune alde batetik bertaratuko zaretelako gizarte mugimenduetako pertsonak, bertaratzen dira instituzioak, bertaratzen da jendea, bertaratzen dira ikerlariak, eta hori posible egiten duena da enbase hau, unibertsitatea, ez? Nik esango nuke unibertsitate honek gainera horrekiko, ematen du niri tokatzen zaidala esatea, horrekiko konpromisoa duela, baina nik uste dut hau ez dela esaldi egina. Honan entorrenean, gogoratzen nuenik 14 urte nituenean, institutoan ikasten nuenean, bi pegatina eramaten genituela gazteok orduan. Bata zan Euskal Unibertsitatea bai, eta bestea da nuklearrik ez eskerrik asko. Pasatu dira 40 urte. Euskal Unibertsitatearen aldarria, gauzatu da batean, igual guztio gustorako ez nahikoa eta oraindik falta da zeo zer egiteko. Eta nuklearrik ez, transformatu da energia bera bezala. Orduan ikuste dut, horren oinordekoa gara batean, eta hemen planteatzen ari den gaia, zerikusia du, zer esanik ez honekin. Nik eskertu nahi nuen, alde batetik Tradener taldeari, ikerketa talde multidisciplinar, eta, no muy paradigmatiko, honekin, hain zuzen ere biltzen dituelako gaiak eta inkietode sozialak, gero ekologistak martxan taldeari eta mugarik gabeko ingenieriak taldeari bebai elkarlan hau posible egiteagatik eta hau bezalako ekitaldia antolatzeagatik eta zer esanik ez garapenerako lankidetzaren Euskal Agentziari honi euskarria emoteagatik. Aldaketa klimatikoa, azkenengo egunetan, lehenengo lerrora etorri da, bai komunikabidetan, behar bada Nueva Yorkeko gailurrak zerikusia zuzena du honekin, eta berarekin batera, honen aurrean erreakzionatzeaz gain, galderak sortzen dira, hain zuzen ere, zer egin behar den horren aurrean, ez? Eta alternatibak proposatzeko orduan, hain zuzen ere, transizio energetikoa da, argi izpi batzuk, nolabait esateko, edo esperantza izpi batzuk biltzen dituen hitz magikoa. Nik esango nuke batzutan direla hitz magikoa. Daukagu problema handiak eta orduan hitz magiko batzuk agertzen dira hor, batez ere komunikazioaren munduan, baina gaur eta egun hauetan zuek aukera edukiko duzue adierazteko eta demostratzeko horren atzean badagoela egon, lana eta realitateak eta praktikak benetan besteentzat lekzioa edo ikasteko modukoak izan daitezkenak, ez? Transizio energetikoarekin batera agertzen den gai bat, beti da teknologiarekin zerikusia duena. Hau da, galderak daude ingenierientzat jakiteko nolako energia iturri erabili behar dugun, planetaren osasunerako interesgarriagoak edo hain kaltegarriak ez direnak, baina niri biltzar honetatik gustatzen zaidana da ustez edo itxuraz teknologikoa den horrekin batera agertzen dela demokrazia hitza. Eta nik demokrazia hitza biltzar honetan itzulpen jakin batekin interpretatzen dut, eta da jendea. Jenderik gabe ezin da hau planteatu. Hau ez da problema teknologiko bat, ez da problema tekniko bat, badauka arlo tekniko bat, baina badauka arlo humano bat, arlo sozietario bat. Eta nik uste dut zuek hori bildu duzuela biltzar honetan, eta hori pozgarria eta zoriontzokoa da benetan, ez? Baina badago hirugarren aldagai bat, eta da boterea. Ez dugu interpretatzen gizartea inozoki, badago
energiaren sektore ekonomiko indartsu bat, enpresa batzuek lideratuta, eta hemen planteatzen diren trantsizioak izan daitezke eurentzat edo euren irabazi eta mozkinientzat kaltegarri, nonbait, ez? Osea, trantsizioa ez da terziopelozkoa, trantsizioa zaila izango da, eta kontuan hartu behar dugu, behar dugula eredu energetiko berri bat eta gizarte antolamendu berri bat, baina horrek ere kalte edo efektuak dituela jendearengan. Egun dugun energia ereduarekin batera edo esker bizira jende asko ere. Orduan, trantsizio energetikoarekin eta jendearekin hitz egiten dugunean ekuazioan oso ondo neurtu behar ditugula, kalteak eta nun egon daitezke eta jendea nola babestu horretatik. Bi ertz humanoak nunbait zaindu behar ditugula ekuazioa ondo ebazteko. Ez da erronka makala, baina nik ezagutzen dudalarik bakarri dago ebazteko modu bat, eta da ezagutzea eta ekitea, eta elkarrekin lan egitea. Biltzar emankorra izan dezazuen opa dizue. Eskerrik asko.